Atzerritartasunen arloko aholkularitza juridikoa emoteko zerbitzua jarriko dau martxan martxuen bitxik aurrera Lekeitioko udalak. Mendieta Ontziolako 3. faseko lanak aurrera doiaz eta hurrengo pausua alboko etxia altzatia izango da. Lekeitioko udalak Euskal Sormenaren astea antolatzeko hitzarmena sinatu dau Loraldia elkartiagaz. Fatxadetako pintxadak, grafitizak eta edozein motako marrasketak garbitzeko doako egitasmoan izena emoteko askan eguna otsaien 28 izango da. Aratuztietan jai giro paregabia izan dugu eta mota guztizetako mozorruak ikusi doguz herriko kalietan. Hotza eta giro egonkorra asteburuan. Astelenetik aurrera edurra itsasmailan egin leike. Migratutako pertsonen erregularizazioa errestu eta gerora sortu aldira zen irregulartasunak saihesteko asmoz, atzerritartasunen arloko aholkularitza zerbitzua eskainiko da Lekeitxon. Zerbitzua aholku sarearen bidez emango da eta berau Eusko Jaurlaritzako bardintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak sustatutako egitasmoa da. Zerbitzua martxuen bitxik aurrera emongo da eguenetan 2 astian behin. Hau da, martxuan esaterako hurrengo datak izango doguz. Martxuak 2, 16 eta 30. Aholkularitza udaleko bulego orokorren onduan kokatzen da eta goizeko 9 eguerdiko ordu batera egongo da zabalik. Hori bai, zerbitzuaz baliatzeko ezinbestekoa izango da aurretizaz hitzordua eskatzia Lekeitioko udaleko bulego orokorretan edo 9 603 4100 zenbakira deituta. Mendieta Ontziolia Euskal Kostaldeko itsasondarien azken alietako bat da. 1885-tik 1983 arte egurrezko ontzilak eraiki eta konpontzeko balizio izan eban. Ordutik, ontziolia ez da erabili eta bere egoeriak okerrera egin eban eraikina arriskuan ipinitza. Horren aurrian, askan urtietan Mendieta Ontziolia egonkortzeko lanak egin dira eta dagoneko 3. faseko lanak eitzen dagoz. Gero, bere onduan dagoen etxia berreraikiko da. Gogoratu daigun, etxe hau bera etorri zala 2007an izandako sute baten ondorioz. Etxe honetan, Ontziolako instalazio osagarrizak kokatuko dira eta baitza hondartzarako taberna, komunak eta soroslientzako postua bebai. Guztira, etxe honetan €1.000.000 inbertituko da eta diru horren zati handi bat Europako Next Generation funtsetatik etorriko da. Euskal kulturia sustatu eta gaztien sormena pizteko asmoz, 2. urtez Euskal Sormenaren astea antolatzeko hitzarmena sinatu dabe Loraldia elkartiak eta Lekeitioko udalak. Uztaien 10-tik 15 bitxartian, gaztien sormena pizteko egonaldizak egingo dira Loraldia programaren baitzan, eta egun horretan ziar, herritxarrentzako zabalik egongo dira zen alor desberdinetako artisten, kontzertu, antzerki eta bestelako ikuskizunak antolatuko dira. Guretzat oso garrantzitsua da, hau da 2. edizioa, gazteen trebakuntza, sorkuntzan, kultura arloan trebatzeko ematen dugu zanen ikastoretak aparte, egiten dugun arratsaldetan sormenerako dedikatutako ekintza ezberdinak herrian zehar. Orduan, animaten zaituztegu uztailaren 10-tik eta 15 arteko bitartean, programazioan uste dut erakarrigarria izango den ekintzak izango dira Lekeition. Hitzarmenian zehaztu moduan, Lekeitioko udalak €3.000 diru laguntzia emongo dotzo Loraldia elkarteari aste osoko egitaraua prestatzia gaitxik. Lekeitioko hainbat eraikinetan grafiti edota pintxadak agertzia ohikoa da zoritxarrez. Horren aurrian, udalak pintxada honek garbitzeko egitasmoa ipini dau martxan. Zerbitzu hau doainik da eta herritar guztizen esku dago.
udalak bide publikuen onduan dagozen fatxadetan esku hartuko dau, beti be horretarako auzo komunitatien eskaeria badago. Gero, udalak pintxada eta fatxaden ezaugarrizak astartuko ditu ezabatze lanak zelan egin zehazteko. Euren eraikinetan pintxadak daukesenak, garbitzeko eskaeria einalko dabe otsaien 28 arte udaletxeko bulego orokorretan edota lekeitio.eus orrialdian tramitiak atalian. Eskaera hau, etxe bizitzako jabiak, jabekidien erkidegoko presidentiak, lokal komertzialen jabiak, errentarizak edota honen legezko ordezkarizak einalko dabe. Lekitxoko aratuztietan jai girua nagusitsu da. Mozorroak eta musikia izan dira protagonista egunotan ziar, eta horren erakusgarri aratuzte egunian ikastetxien kalejiria ikusi ahal izan dugu. Ikasliak euren mozorro bitxi eta originalak erakutsi dabez Lekitxoko kalietan ziar. Aitak egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Irati. 8. mendea. Kristautasuna Europan zehar edatzen ari da, sinesmen paganoak desagertzen ari diren bitartean. Pirinioak zeharkatuta, Karlomagnoren armadak egindako erasoaren aurrean, Haraneko buruzagiak antzinako jainkosa bati laguntza eskatuko dio odolesko itun baten bidez. Etsaiak garaitzea bere bizitzaren truk. Lehenago, baina, bere seme Eneko herria aro berrian babestu eta gidatuko duela agintzera behartuko du. Urte batzuk geroago, Enekok promes horri ekingo dio misio batekin. Karlomagnoren altxorraren onduan modu paganoan lurperatutako aitaren gorpua berreskuratzea. Kristau fedea izan arren, Iratiren laguntza beharko du, inguruko pagano misteriotsua. Bi gazteak baso arraro eta babesgabe batean sartuko dira, non izena duen guztia dagoen. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Lekitxon bizi? Errezan erosi? Danok irabazi. Gaur eurila etengabe egin dau eta oinarte 58 litro metro kuadroko pilatu dira eta temperaturia oraindik gehiago bajatu da. Edurkotia 500 eta 700 metro inguruan egonda eta maksimuak 9 graduren bueltan gelditzu dira. Bilar goizaldian oraindik eurila ingo dau eta edurkotia 500 eta 700 metro inguruan egongo da. Goizian atertu egingo dau. Hodeiak haren jungo dira eta urdingune zabalak agertuko dira. Zapatuan goiza oso hotza izango da eta zeruan tarteka erdi mailako hodeiak agertuko dira, baina girua oso argia izango da. Egunen amaieran hodeiak ugaritsu egingo dira. Domekan giro estaliza, baina ez da euri askorik espero. Eitzen daben euria apurra edurretan izango da goizian 600 metro inguruan eta gabaz 200 metrora jaitsiko da. Urrengo astia giro oso hotzagaz hasiko dugu. Edurra izango da protagonistia. Azkan modelo meteorologikuen arabera, astelen eta martitzenian Lekitxon edurra espero da. 2018ko otsaien 27 izan zan, azkanengoz Lekitxo zuritsuta ikusi gendula. Eta kasu honetan, egun bardinean, 5 urte beranduago, barriro Lekitxon edurra ikusteko aukeria dago. Baina ez dau emoten asko zuritsuko dabela. Izan be, prezipitazio gitxi espero da. Beraz, adi egon biharko gara datozen egunetako eguraldi iragarpenari
irudi hauek errepikatzen diren edo ez ikusteko. Beste barik, bagoiaz, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.